Bueno, eta nola ez, gala honek duen ibilbidearekin sari berri bat emateak ilusio handia egiten dit. Eta, bueno, egile berriak saritzea ere ilusio handiagoa. Horregatik, gaur saritu behar dugun egilea saritzea duen erabateko merezimenduagatik. Hore bat da niretzako, esan behar nuen. Eta, bueno, besterik gabe, gaurko egile berriak saria, Esti Urresolak jasoko du. Ai gaua, zer dezu, isiltasunean. Nire narratiba, igual, esango nuke ez dela oso ertxiki lineala. 20,000 species of bees by Estibaliz Urresola Solaguren. So the Silver Bear for Best Leading Performance goes to Sofía Otero. For her role in Ventimiglia especies de abejas. Ha sido algo muy intuitivo. Empiezas a mirar un poco el camino que has hecho atrás y en el largometraje creo que se sintetizan la reunión de todas estas mujeres de distintas generaciones que ya vienen apareciendo individualmente en cada cortometraje. Triste jartzen dezu bihotza, iluntzen diguzu gogoa. Bueno, ikusi duzuen bezala, egile berrien lehenengo saria, Estibaliz Urresolarentzat dijoa. Zorionak, Esti. Eskerrik asko. Uste nuen lehen ensaioan egon naizelako eta ja sorpresa zapuztu didatelako bideoa ikusi dut eta unkitu naiz eta esan dut eskerrak orain gertatu dela. Hala ere, unkigarria da, ez? Sari hau jasotzea. Eskerrik asko, EITB. Baita ere, sari hau asmatzeagatik ere. Uste dudalako ez dela bakarrik dagoena, baizik eta dagoena mundura zabaltzea, babestea eta harro egotea. Kasu honetan ni naiz, baino ni naiz nire aurretik asko izan direlako eta nire ostean asko etorriko direlako dudarik gabe. Baina bereziki talentua sortu daitekelako ekosistema baten barruan, ez da zerbait sortzen dena eta bere horretan bizi dena. Talentua nik askotan galdetu izan diatenean horregatik aipatu dut fruituaren ideia bezala, ez? Eta fruitu bat loratzeko, fruitu bat hazteko baldintza asko behar dira. Behar du euri egitea, eguzki egitea, lurra elikatuta egotea. Orduan, ekosistema horretan, hainbat agente parte hartzen dutelako ere nago ni hemen. Eta da, hemen ospatzen ari garen euskal industria, ez da? Filmotekak, gobernuaren babesa eta bultzada, EITB bezalako telebista batek egiten duen inbertsioa, ekoizleen elkarteak egiten duten lana, gidoilari, zuzendari, emakume, zinemagileen elkarteek egiten duten lana eta babesten dituzten eskubideak babesten dituztelako. Segurazki, pilo bat, eskolek egiten duten lana baita ere, gure industria hornitzeko, laborategiak, garapenerako proiektuak garatu ahal izateko, ematen diguten aukeragatik, zentzu horretan ere eskerrik asko Lara Izagirre, una habitación propiatik eman zenidaten aukeragatik. Beraz, ekosistema horren fruitu bat naiz ni, eta babes hori guztia ezean kimuak besterik ez ginateke izango, eta danok dakigun bezala kimuak babestu behar dira. Ez badira babesten ahituko dira lurrean, beraz, lurra ernal dezagun. Nire posa izan da ere gure kultura eraman ahal izatea atzerrira, gure hizkuntza ezagutaraztea. Eskerrik asko konpromesu ikaragarriarekin lan egin duzuen guztioi, nire lantalde maitatuari, aktoreak, aktoresak eta teknikari eta ekoizle eta gente de ventas eta oie guztioi eskerrik asko, banoa.
Duela 25 urte, esan izan banu, zinema zuzendaria izan nahi nuela, lirudike zoramenezko desira bat, eta, segurazki arkitekturara sartuko nindutela oso kreatiboa den karrera bat delako ere, hori ezinezkoa zelako, ez? Baina uste dut, ez dakit zer ikusia daukan zuk esandakoarekin, baina ekinaren ekinez, ezinezkoa dirudiena lortu daitekela ere. Eta horregatik eskertu nahi diot bereziki nire bikoteari, nire familiari, eta bereziki nire amari, gaur bere urte betetzea delako, hoy es tu cumpleaños, ama, eskerrik asko. Eskerrik asko, porque hace 17 años, si no recuerdo mal, cuando terminé la carrera vine a trabajar a Ibaya, a la Asociación de Productores, que está ahí al otro lado del río, y vinieron mis padres, los dos juntos. Ahora mi padre ya no está, pero mi madre sigue aquí apoyándome, y en aquel momento no creían en lo que yo estaba haciendo, pero sí creían en mí, y por eso eskerrik asko por alentarme a cada paso. Mi esker, familia guztia.